Zeldatxo batzuei formatu berezia eman aldiegu bere edukinaren arabera. Hori da, kolore batean jarri edo ondo aldatu. Horretarako, gu egingo dugu froga bat. Jarriko diegu ondo gorria, 5 baino gutxiago kogari diren notei. Horretarako, egingo dugun izango da formatua sakatu eta formatu baldintzatua. Hemen badaukagu aukeratzeko leiho honetan kolore bakar edo koloreen eskala, baina normalean aukeratuko dugu kolore bakar bat, ondoari emateko. Aplikatu barrutiari, lehen egin dugun moduan, lauki hauetan sakatuz, aukeratuko dugu edo eremua. Hartuko dugu zein eremuari aplikatu nahi diogun, eta orduan, hemen markatu da eremua, A2. Eta zere, formatuaren arauak. Zere baldintza bete behar duen zeldatxo horrek formatu berezia emateko. Hemen daude aukera batzuk, ez dago utzik, edo testua dauka, testuak ez dauka, testua honekin hasten da, testua honekin amaitzen da, baditugu aukera batzuk. Joango gara jaizten, frogatu aldituzue aukera desberdinak, baina nik aukeratuko dut orain, hau baino txikiagoa. Eta orduan, zer jarriko dut? 5 baino txikiagoa. Eta formatu estiloa, behitu ja joan da aldatzen, aldatu egin dira zeldatxo horiek, eta hemen eman aldiot kolore bat. Aukeratzen badut potea, hemen bitut batzuk eginda, baina aukeratzen badut potea, esango diot gorria jartzeko, gorriz jartzeko zeldatxo horiek. Bale, eginda. Hemendik aurrera baditut 5 baino txikiagoak diren datuak zeldatxo horietan gorriz jarri egin dira. Egin alduzue froga beste baldintza batzuekin eta horrela formatua eman zelda batzuei automatikoki. Bere edukiaren arabera.